Bideojokoak non, gazteria han, sofatik Euskalduna jauregira joan dira gaur eguneko partidak botatzera. Horrelako gauzak egitea oso ona da, niretzat para jokatzeko, gauza berriak probatzeko eta... Haiek bitartean zain bideojokoetako jokalari profesionalak dira. Ya tengo varias experiencias de Behin baino gehiagotan kaletik ezagutu egin naute eta autografo bat eskatu didate. Urteko jokorik onenak bildu dira Bilbon, arrakastatxunak, betikoak, kiroletakoak eta lasterketak. Pues me tengo que quedar con el juego ganador, ¿no? De este año que ha sido Grand Theft Auto 5. Dena den bada dantzatzera animatu, edo umearekin joan, baina azkenean mandoa eskuartean hartu duenik. Bideojokoekin jolasteko eta bideojokoak probatzeko ere balio du festivalak. Gabonak bertan dira eta Olentzero hori zer eskatu begiratzen dabil jendea. Zurazki PlayStation 4a. NBA egon naiz jokatzen eta Killzone eta horrelako jokoak, shooter jokoak ere gustatzen zaizkit. Jolasteko, probatzeko eta beste gauza askotarako. Festivalaren izenak dioen bezala, Fun and Serious, entretenitzeko ez ezik, gauza serioetarako ere badira jokoak. Aquellos proyectos que utilizan la tecnología del videojuego... Teknologia hau osasunean, enpresetan eta marketingean ere erabiltzen dute. Puede ser la empresa, puede ser el marketing o puede ser los recursos humanos. Erabilera berritzaile horiekin mezu bat zabaldu nahi dute. Bideojokoak ez dira frikientzat soilik.